воду. Нашим теплым ветром будет черный дым в трубы завода. Путеводную звездой будет желтая тарелка светофора. Guazen elkarrekin trenbidetik, eser gaituzten langetan bide gurutzeetan. Gure etzeberoa tximinietako kebeltza da. Gure gida argia semaforo argitxo horia. Ondo badoa ez gara kaio lan sartuko. Bai, hasiera batean, guztia bat izenean niretzako diska bat egitea erabaki nuen ez besterik. Loiztatu nahi ez zutenak eramana, zeramana. Lortu ezkero trenbidetik eta marka jarritzean. Janka Diagilaba, Sovietar Batasuneko musikari, sortzaile bat zen, perestroika garaian, eta Siberian jaio zen eta Siberian eman zuen bere obra gehiena. Jankaren lana duela 20 bat urte ezagutu nuen, eta berehala sartu zitzaidan nire barnera. Haren ahots sakonak zerbait esan nahi zidan. Eta horrek eraman ninduen errusiara ikastera. Baina momentu bat iritsi zen, non errusiara hizkuntza zaila da eta denbora anitz behar du ikasteko. Momentu bat iritsi zen jakin nuela ez nituela hitz horiek zeharo ulertuko. Eta horretarako laguntza eskatu nuen. Petar Bakarjev laguntzaile bezala izan nuen, berak Sovietar garaia bizi izan zuelako eta ulertzen zuelako. Eta Jankaren hitzak nahiko komplikatuak dira, olerkiak dira, baina olerki horien barnean Sovietar Batasuneko hainbat esamolde daude, bere olerkien barnean, baita ere Siberiako kulturaren folklorea, aurrentzako ipuinak eta elementu asko nire eskumenetik kanpo daudenak. Коммерчески успешно принародно подыхать, а камни разбивать, фотогеничное лицо, просить по-человечески заглядывать в глаза добрым прохожим. Hogeita lau urterekin zendu zen argitu gabeko baldintzetan, eta bere bizitzan zehar ez zuen bere lanik argitaratua ikusi. Naiz eta hainbat kontzertu sekretu eman zituen, kvartirnik deiturikoak, pisuetan, jenden etxetan eta Janka Diagilabaren kantuak berez berak sortutako halako folk melankoliko kutsu bateko kantuak dira. Baina bere inguruan bazen sortzen ari zen punk mugimendu bat eta hor Janka sartu zen ere. Eta Granzatskaya Oborona taldea laguntzen zuen. Askotan haien kontzertuetan jotzen zuen. Esan behar da Granzatskaya Oborona taldeak KGB atzetik zuela, eta askotan haien birak eta kontzertuak sekretuan eman behar zituztela, eta 2-3 urte pasa zituzten leku ezkutuetan bizitzen, jotzen, eta baita haien gauzak grabatzen. Garai hortan bere grabazioak egin zituen. Hasiera batean, 1987 urtean Nepalasena, edo ez onartua izeneko grabazio akustikoa egin zuen, eta hortik aurrera grabazio akustikoak hartuta eta batzuk zuzenekoak eta estudioko grabazio batzuk hartuta elektriko ziren grabazioak egin zituzten. Horria da, Igor Lietov eta Granzatskaya Oboronako beste kideak sartzen ziren, non haren
folk melankoniotsu horri, halako punk kutsua eman zioten, baina oso lurrazpiko punka, oso baliabide gutxirekin egina, eta oso berezia dena. 1981an bere heriotzaren ondoren, bere musika kaleratzen hasi zen. Steady Strum diska, kaleratu zen 1981 garren urtean, eta hortik aurrera bere obra guztia kaleratzen hasi zen. Sovietar Batasunaren desegitearen ondoren, hasiera batean, Rusian bakarrik kaleratzen hasi zen bere lana, eta pila bat asko edatu zen bere lana, eta hortik ekialdeko Europara edatu zen ere, eta baita ere Europa erdialdera. Normalean Errusian kaleratzen diren lanak ez dira kanpora irtetzen. Olako artistek ez dute nahi haien obra Errusiatik kanpo. Kantu batzuk errespetatuak izan dira, beste batzuk aldatu egin ditut, zeren kantu batzuk akustikoak ziren, baina nik bide elektrikotik jarraitu nahi nuen, eta laguntza behar nuen, eta hainbat pertsona, herrialde desberdinetakoak, movida desberdinetakoak, sartu nituen diska hontan parte hartzera. Lan gehien eman duena itzulpenak izan dira, non esandako Peter Bakarjev izan dut itzultzaile bezala, Nebian Asiarova ere itzultzaile bezala egonda, eta gero nik neuk euskaratu behar izan ditut hitzak, baina metrika errespetatzeko eta errimak egiteko, hitzak moldatu behar izan ditut, baino haien zentzua mantenduz. Beraz, itzulpenak izan daiteke pixkat adaptazio libreak direla. Musika, nik neuk grabatua izan da, nire baliabide eskasekin, eta instrumentu guztiak jo grabatu eta etxean nahasiak izan dira. Gerora Daniel Hussainek Londresen masterizatzeko. Azala bera, Petar Bakarjevek egin du, pertsona honek gauza asko egiten du, margotzen du, olerkaria da, eta berari eskatu nion azala egitea, eta berak hitzak itzuli zituenez, bazeukan nolako ideia bat, non azalaren oinarritzat, Armi Armak edo Pauki of Bankie kantua hartzen duen. Ahotsetarako Eneriz Furiak sortzailearen laguntza izan dut. Proiektu honetan sakonki inplikatu zen, eta bere ahots erregistroa proiektu honetara egokitu zuen nortasun propioa emateko. Egun beltzak izena, Jankaren Txornirien egun beltzetan kantutik hartua dago. Diska talde baten izenentzako egun beltzetan ez zitzaidan egokiegi iruditzen, beraz egun beltzak bezala utzi nuen.